ze moduz, Ederto? Aizu, Gasteizera etorri eta pintxo. Jan nahi baditut, beti esaten dute, Toloñora etorri. Zergatik esaten diate Toloñora etorri. Pintxo derra dauzkagulako. Bai, baina oso ezaguna da. Egun ematen zenbat pintxo egin ezakezu. Mila eta berreun. Mila eta berreun. Bai. Ben ikusi dut nik, ez dakit, nuestros hits, gure hitak. Hau zera, musika bezala, Josu. Bai. Eta zer esan edo, ikusten dut hemen, risotto ontxoena, irlandesa perretxikoa. Gure pintxo bereziak dira, hau momentuan egiten dugu. Ah, momentuan, agian hemen ez daude barran, baina sukalen momentun. Hori da. Hemen Toloñon zein da jendeak gehien eskatzen duen pintxoa edo. Bueno, pues gure txako Milhojas de Abitas da. Milhojas de Abitas. Bai, gure pintxo estrella da. Bai, pintxo estrella, eta zergatik da bazuen pintxo estrella da. Bueno, pues Euskal Herriko txapelduna, pintxo txapelduna irabazizun 2015ean, eta horregatikan. Bai, zuk erakutsiko ezun nola egiten den? Horaintxe bertan. Zuen hit moderno gure pintxo hit, bai. Zuen jokoazen bazen, Milhojas de Abitas. Milhojas de Abitas. Haze leku politia prestatu didazun, Josu! Bai. Zer dekau gizona! Eta hemen ikusten ditugu osagaiak. Osagaiak, bai. Oldea bat hartuko dut. Oblea bat. Pisto pizkatxo bat. Sekreturen bat edo badago. Ez betiko pisto. Osagaiak hemen ikusten ditut. Gure pistoa da. Bere sekreturen bat izango du. Baina zuk ez duzu esan, kuidado. Hori da. Abita jarriko diegu. Bale. Gasteizko abita. Osa, Gasteizkoak. Berdela. Gure intentzioa, mendia eta itxasoa. Ah, fusio bat edo. Fusio bat egin. Berdela ahumatuta. Ahumatuta. Bueno, pues hau da, Milhojas de Abitas egin da. Proba hau. Boa. Ederra ez? Boa. Gozo, Bi mila amabosten bakarri irabaziez, 2023 ere berriz irabaziko luke. Oen gustatuko litzaidake, batzuk prestatuko ditugu, bale, eta ni kanpora joango naiz. Ederto. Ea Gasteizko jendek zer esaten duen pintxo ni buruz. Haupa, Josu, gerarte! Eta gora, Toloño, venga! Gora, Toloño! Toloño jatetxeak lortu du nire kalitatezko seiua! Haupa, Toloño! Iepa, kaixo! You speak English? A little? Five words. Oh, aleman, German? Oh, German is very difficult for me. Begira, kamarirok behar dituzte Toloñon. Oño, bai. Joku txiki bat egingo dugu, bale? Is to the pinch into Toloño. Oño, bai. Zu zer moz moldatzen zen bandejak ineta. Bueno, gaizki. Cuidadito, prestaude. Nik eutxiko jot. A ber, nola ingo zen duke pixkat, a ber horrela. A ber, Kontuz, botagabe. Oso ongi. Bale, nahikoa. Hau, eki, errau, eki. Horrela. Osongi. Venga, pixkata horrela, suabe, hor, osongi. Osongi! Very good! La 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 la. Musikarekin, very good! Txakurra, maitia! Osongi ari zara, osongi. Kontratada! Baino, bai! You like to the proof? Poliki. Artu zuen pintxoa, merezi duzu. Oso ongi. Hau osasunakoa da, gorri-gorrila da? Baino, bai. Nik eramangut bandeja geratu zu horrekin. Eta bain, kamariro guztiak hemen eslogan bat botatzen dute. Gaztartu Toloñako esperientzia Euskal Herriko benetako zaporea mokadu bako itxean. Oso ongi, orain bai. Txasoa eta lurra, segozua. Baino, bai. Toloño esperientzia, Euskal Herriko benetako zaporea mokadu bakoitzean. Gustatu zaizu, Pako? Ai, nire bai! Toloño, bai!